Bela Rivero bai esan? Ez nuen espero, Kostatu zaizu, Zea beru-berua da, Lastima ezin dezula usaindu. Zu kontatzen baina zu ere, nik kontentu, Ikusita nola dagoen gaia, nola dagoen munduan, nola ez gara gu ere bustiko. Gu ere blai eginda. Eta gogoratu, asteazken larumat, eta igande gauetan, gaueko 10etan Bela Rivero, gurean, kolpez kolpe, bagoaz. Bela Rivero bai esan? Ai, garazi, barkatu. Garbigailua ondatu zaiz, adan aurrez bete zait, iturgina irekiu behar izan dio. Garazi? Ai! Zaitut entzun. Zertan aizea? Tazu? Esan dizut, garbigailua ondatu zait. Den aurrez bete zait. Garbigailua benetan. Ai, garbigailua, bai. Ta zuek zemoz hemendik? Ba, ondo, betiko martxan. Lasa, Inez. Aixun ez dago haindik iritsi. Eskerra. Beno, tazu ze. Fregona pasatzen, ez? Bale, garbigailua ez zait ondatu, ez? Baina fregona beste leku batzuetatik pasatu behar izan dut. Aurreko asteko neska ilegorriarekin, berriro. Aizla, hori gau bateko kontua izan zan. Ara, bestia, beti dituzu gau bateko kontuak. Bueno, gaur egun gauzek horrela funtzionatzen dute. Funtzionatzen dute ez, Funtzionatzen dizute. Ze... Arri azpitik ere segika dituzu maitaleak. Zuk ere ligatzeko aplikazioak erabiliko bazenitu, etzen nuke izerritzeko aerobik egin beharko. Aizu, eta zuk zer dakizu? Ez dakit, inoiz ez dugu horri buruz hitz egin. Ba, garai batean erabili nituen. Bai, eta ze, gaizki. Ba, nintzen eroso sentitzen. Ez dakit, horrelako aplikazioak erabilita konturatzen zea zein arrazista eta klasista zean. Eta nola harrapatzen zaituzten gorputz eder eta perfektuek. Ja, zeintzu horretan bai, gainera, telefonoz oso errez desan dezakezu ez. Baina tabernetan egiten duguna ere ez da askoz ere sanoagoa. Ba, bai. Baina aplikazioena katalogo bada. Nola? Eta zeure burua neurtzearenare hor dago. Nola neurtzearen, Bai, azken finean zeure buruari balio bat ematen diozu edo nota bat. Eta gainerakoak horren baita neurtzen dituzu. Garazi galduin, Ber, begira. Hau hemen badago, zuretzat gehiegi da. Eta ez dizu baiezkorik emango. Eta hemen badago, gutxiegi. Azkenean zure bueltako jendearen bila biltzezea. Oain main, eska, olertu izut. Ba hori, niri gogorra egiten zitzaidan eta ezabatu egin duen. Ja. Baina gauza bat aitortuko dizute, garazi niri morbo ematen ditorrela ibiltzeak. Ba, izea? Bai, benetan, jende desberdinarekin hitz egitea, geratu, bai, ala ez, zein txondor plazatan geratu, ez dakit badauka bere xarma. Bai, bere alde honak ere baditu. Bai, gainera, niri burua uste asko kentzen dizkit, egiten. Lagunduko? Bai. Eta beste kontu bat. Gaur egun badirudi ligatzeko modu berritzaile bakarra hori dela, baina zeatik ez geha antolatzen.
Nola antolatu? Bai, antolatu, herri hontan 11 gauzetarako antolatzen gea, baina ligoteo kontuei ez diagu lekurik egiten. Egia da! Ligatzeko barnetegiak antolatu beharko genituzke? Adibidez, edo mintzalaguna. Edo, hau, praktika. Hoi da, harrapatu duzu. Oi! Bega, banoa. Ai, baina, Inés, ni kontu. Belarri bero bai esan? Marine? Marine! Bai. Zaude pixka batean, Marine! Ai, Marine ez da itxas bidaia batea junda, baina saiatuko naiz berarekin harremanetan jartzen, ea estaldurarekin harrapatzen dugun. Vale, eskerrik asko. Kaixo, Marine, aspaldiko, zer modu zure itxasbideia? Marine? Marine, horraltza du. Kaixo. Marine? bai, euriak harrapatu nau eta blai eginda nago. Busti eginda, Blai, goitik bera blai. Eta, esaidazu, zein korrontek ekarri zaitu nire ontziraino? Badira bilargi bete hitz egitez genuela eta zure gogoz nengoen. Banekien hemendik edo handik aurkituko zintu dala. Lanperna bila harrapatu nauzu oraingoan ere. Arroka artean, biluzik. Marine, gordeko altzeniak eban niretzat. Lanperna bat. Marine. Entzuten duzu? Zer? Olatutxoak dira nire hankartean lertzen. Marine, marea gora dator, Marine. Marea bizikoa zarazu. Aizea ere entzuten detortik, Kontu zoztu gabe. Itxasoaren kresalak titipuntak gogortu dizkit. Bi perla bainira. Zorteko azu bezalako perla aurkitzen duena, Marine. Tira, gizona. Perla bat baino gehiago aurkitu izango zenuen zuk. Portuz portu dabilen, olagarroa zeata. Bai, zea, ni itxaslamina beraren bila biltzen naiz beti. Zure kantua bakarrik entzute ditut itxaso zabalontan. Kanta idazu belarrira, Marine, zu dakizun bezala. Jose Miguelen batela, txitxarrua eta berdela. Jose Miguelen batela, txitxarrua eta berdela. Ze ondo abesten duzun, Marine. Jose Miguel Jose. Segi, Marine. Jose Miguel Joseren batela. Jose Miguel Jose. Jose Miguel Joseren batela. Hau bai bizitza, Ze boz deia? Gogoan dut, mila bederatziron dalanen urtean, hori txoko erraiko barra. Gutxi behar dezuzuk beste hoi adarra jotzeko. Ja. Zertu zabiltza? Bilar kastinak eta hemen nabil testua burun sartu nahian. Ekarri. Launduko diazu? Bai. Bai. Bale, zuk irakurri Antonio, ni naiz P de Penelope. Bale, Ados. que nervios. Bueno, txin. Listo. Eta zer nahi dezu ba? Txona, guai, berriz, txona. Eta zer nahi dezu ba? Ez dut zer nahi.
Orduan, zertara etorri zara? Kendu paretik, zeken hori. Ez zaitut nire begibistan ikusi nahi. Ez dizut sekula barkatuko. Egintzen idana. Biok batera lor genezakeen horri. Muzin egintzen nion. Eta orain zer nahi dudan galdetzen direzu. Zer mauz? Ondo. Superondo, ez da? Ondo. Baina, agian ez hainbeste. Ez dakit Nola ez hainbeste? egin normal. Normal? Nola normal? Biok batera lortu genezakeen guzti horri muzin egin zenion. Eta orain zer nahi dudan galdetzen didazu. Ondo. Bai? Bai? Pita nazu, tia. Hostia, ze ondo. Gara, superondo nazu, superondo, tia. Ai, ama, eskita, nondik ate zaizula normal? Pentsatu zu ez ura mailtzanean igual, aitona, Ba, normal. Nun eitxizea metodo indezu? Irakurtzen. Irakurtzen normal. Bai, baina zuko sondengo. Nik ondo bai, saiatuko nahi, baina nik pentsatuko igual, egiten mentzatzen, ba, justu. Esalde zuen lagundu behar. Baina noazuaz horren beste trasterekin. No, joango naiz, ba. Euskal eskuterrera ez behintzat. Axur ez dizu galdetuko, nondik atea dezun. Funtzionatuko aldu? Ba, hube, bestela hogasuneko petrolauekin jai daukagu. Zer gertatzen da oaingoan ogasunekoekin? Modernizatu egin zaizkigula. Oain ofizinak itxita dana online egin behar omen dute. Paperik ez da guk bat telepatikoki bidali behar diegu dena. Alperralenak. Bueno, zutzako hobeto, ez? Orain mugitu gabe egin dezakezu dena. Ja, horrek nola funtzionatzen duen jakingo banu bai, baina nola pizten den ere ez dakit eta... Tira neska, ez da inbesteako izango, guk lagunduko dizu. Bai, azkar esan dezuzuk hori. Lehen ere paperak biltzen nahikoa lan eta oain, haze, kakanastea. Katuak kalian eta xaguak dantzan. Bueno, Axun, ala ere, lehenago edo beranduago ordenagailuek iritsi behar zuten gurera, ez? Banik eneukan presarik. Begira, negozioa zerbitzu berrietara zabaldu beharko dugu. Online zerbitzuak. Agian, horatzean ezkutuan hautsak jaten dituzun jostailu erotikoak saldu ditzakezu. Nik jostailu erotikoak. Bai, zuk. Bueno, bai, baina hautsa jaten ez, Agian baten bat. Aspaldi ez dudala erabili, baina. Bai, animatuko zara. Gainera gaur egun bigarren eskuko gauzak oso ondo saltzen dira, Bai, egun batetik besteak kaxa osoa saldu dezakezu. Nik ez dut kaxa osoa saldu nahi, Axun, kaxa barruko nahi duzuna. Bueno, suelto saltzen badira. Nik egia esan dezut probatu, baina arropa bigarren eskuko dendetara eramaten dudalako. Mira, nik soineko hau, azoka batian eosin. Polita, bai. Bueno, ba, animatu ingo naiz, Ba, animatu ikozea. Bueno, orain, zer saldu nahi duzun aukeratu behar dugu? Hala ba. Yep. Hau ez, hau kutxuna daukat. Hauxe. Eta horri ze deskribapen jarriko zenioke, Axun? Goxoa, lodia. Gogoratu mezuak ere kargarri izan behar duela. Epelepela, lodia, punta motza. Ostia, aztua nengoen horrekin. Epel, lodi, punta motza. Epel, lodi, punta motza. Bela Rivero bai esan? Kaixo, Jose Mari naiz. Kaixo, ze, gaur zeren bila zabiltza? Bera, agian arroa izango da, baina pixean erotikarekin fantasia badaukat, eta etakipa horrelako zerbait izango zuen. Bai naski, ainarberekin pasako dizut. Eskerrik asko, bai. Talasai, oi oso normala da, Jende pila batek galdetzen du ainarberen gatik.
primeran zainduko zaitu. Bai esan, Kaixo, zuatzea, Añarbe, bai ni naiz Añarbe. Bueno, ez dakit nahi dudan azaldu ote izuten, zulerak idari esan diot, betianik izan du desia raro xamar bat pixaren erotikaekin, eta, bueno, hoxe. Lasai, ni naiz adeitua hortan. Mazkure jalertziar dakate. Aizu askotan deitza aldizute horrelakoetako. Tri, eta txu, eta guan, Añarbe hor zaude? eta zirrau. Nuen espero, Kostatu zaizu, Zea beru-berua dao. Lastima ezin dezula usaindu. Bueno, zu kontatzen badia zu ere, nik kontentu, Putzu galanta haindet, Gustua ibiliko nintzateke ni hori gerian. Hemen betontzako lekua dao. Etorri nahi bazu. Bai, joango nintzake, Guain aintzazuzuk pixa nahi bezu. Bai, bale, badoa. Txorrota erra. Bizkarra blaitu diazu. Añarbe, zuze ondo. Guain nahi aldezunek epixetia beize. Beharra ditzateke berri oizten titzea. Aikoa prest. Prestare. Ni oso prest. Dios. Jesu Kriston pixarrak hain dizut. Kustau zaizu. Bai. Kearagarri, Oso luzia. Ai, segiala. Pira. Añarbe. Lehengo moduan primera molatzen itzan. Hemen 86kuak, hemen 80. Axun, onartu, paper pila hauekin zueretzea moldatzen. Ha, bueno. Beida. Hauek iazko kontuak. Eskerrak? Eta hemen lehenengo 3 hilabeteko gastuen balantzea. Hemen... Bida, bankoko estraktuak. Egia esan harrituta naukazu. Uste nuena baino hobeto daukazu antolatuta guztia. Ez espero zenuen ba. Kaosa ere ordenatzeko modu bada, Bai, baina begira hemen ireki gabeko gutun batzuk dituzu. Ui, arba, karri. Ai. Hau zakarretara. Hau ere bai, berduero, Bueno, hau bukatuko dezuzuk ez? Bai, lasai. Trabel, hau gorde ingo dugu, puntuantzat. Hau fuera, hau. Zer dago, Jesus, gorrado. Així, ja està. Tau? Espera.
Bela Ribero bai esan? Bela Ribero bai esan? Bela Ribero bai esan? Bela Ribero bai esan? Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui? Ez da diruek? Bela Ribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Eta txalo guzti hauen artean, Nerea Arriola! Txaloak! Bueno, zorionak estreno mundial ikeragarria kaletik ja da geratzen zaituzte, ezta? Bai, exito absolutoa. Lehengoan egon ginen Dorletarekin iragan astean, eta ze beharra, ezta? Euskal Herrian sexua hitz egiteko tranquilamente. Bai, eta gainera modu honetan ere, ez? Azken batean, sexuaz beti hitz egin daiteke, baina, bueno, ni uste sortzaiek oso modu inteligente batean ere erabili dutela gaia plazaratzeko modua, eta pues, humoretikan, pixkat, inkluso, komillen artean absurdotikan ere lantzeko orduan, pues, bai, zatik ez? Ba, absurdotikan ikusi beste zatitxo hau. Ez nuen espero, Kostatu zaizu, Zea berua dao. Lastima ezin dezula usaindu. Bueno, zu kontatzen baiazu ere, nik kontentu, Putzu galanta hainbet, Gustua ibiliko nintzateke niori gerian. Hemen betontzako lekua dao. Etorri nahi bazu. Bai, joango nintzake, Guain aintzazuzu pixa nahi bezu. Bai? Bale, badoa, badoa. Txorrota erra. Bizkarra blaitu diazu. Ainar, zuze ondo. Guain nahi aldezunek epixetia beize. Jarra ditzateke berrio izten ditze. Aikoa prest. Prestare. Bai, nioso prest. Dios. Jesu Kriston pixarrak hain dizut. Kustau zeizu? Bai. Kearagarri, Oso luzia. Zora garrila, gustatu zait. Pixarrak aharrein diazu bizkarreti bera, Genialidadia. Ba, eske Dorleta, nik fan absolutua Dorleta. Ikeragarri aktore hona da. Ba, aktore hona, personajeak dira oso onak, desberdinak egiten ditu, eta, bueno, nik beti, grabaketa ere oso divertigarri izan zen hau egiten da jarraian, ez zaun korterik, orduan, bueno, ezin genion barreari eutxi. Pixaren erotika. Pixaren erotika, bai, bueno, existitzen dut zerbait, bueno, zeatik ez, hori ere plazaratu. Aintzat hartzeko gainera ze baliabide gutxirekin egindako ekoizpena den, eta personalki aitortuko dut, harrituta nagoela emaitzarekin. Zegia da, barregurean, begia da, momentiko onak dituela, baina landutako gaia ere primerakoa da, esan edut ez da, oso barregarria, bai, eta edukia ere. Bai, zuzko horregatik ere, bai, badirudi, venga, jija barre batzuk egingo ditugu, baina aukeratutako gaiak nola erakutsi dira, guri proiektua esan zigutenean, nik oso argi ikusi nuen, bai, aurrera. Dorletak hori komentatzen zuen lenguasten ez da, irakurrizunean gidoia egin zuela, wow, ze modu politian, sexua zitzeitea, era berean momentuetan gordintasun horrekin, eta hori dena elkartu umorearekin. Umore egitea esan dugu askotan, ez da erreixa, eta hemen emakumeak ikusten ditugu. Ez da, eta askotan zenbat aldiz esan dugun, emakume paperean umorea egitea, batzutan estigmatizatua dagoela ere, eta hemen ikusten ditugu emakume mordoa, eta parre egiten, eta zer, eta sexuaren inguruan ene bada. Bai, hori da. Orduan, bai, niri oso inteligente eruditu zait. Hiru sortzaile gazte hauen proposamena, bai. Beraik ere ondo egin dute lana, esan nahi dute lantalde on bat sortu dute, eta baita ere
laguntza eskatzen jakin dute, ez? Eta orduan, bueno, esan nahi, bikaina produktua. Oso ondo egin dute, bai. Beste zaditxo bat, gogoa daukagu gehiago ikusteko. Kaixo, Marine, aspaldiko, zer modu zure itxasbideia? Marine? Marine, horraltu du. Kaixo. Marine? Bai, euriak harrapatu nau eta blai eginda nago. Busti eginda, Blai, goitik bera blai. Eta, esaidazu, zein korrontek ekarri zaitu nire ontziraino? Badira bilargi bete hitz egitez genuela eta zure gogoz nengoen. Banekien hemendik edo handik aurkituko zintu dala. Lanperna bila harrapatu nauzu oraingoan ere. Arroka artean, biluzik. Marine, gordeko altzeniak eban niretzat. Lanperna bat. Marine? Marine? Entzuten duzu? Zer? Entzuten duzu? Esan barra dago ere, telefonaz bestaldean aritu direnak, zoragarri, bai. Bai, lehenkoan esan genuen miren gainera zure entzumena da, ez dakit, akaso zuri oskolaren bat jarriko dizuten izoit belarrian zure zentzumen hori, tak, berotzeko? Eltzeko. Hoi nulertzen dago zergatik bizitzen ondarribin eta zergatik beti itxasuruntz jotzen duen. Lanperna zalea zara. Lanperna zalea, bai, norbait konparaitu nahi baldin badit, bai, baina belarrian jartzeko precisamente ez, ongi etorriak lanpernak. Nire izatean indoan, ez? Ze onak diren ofeko ahotsa horiek. Zatik, benetan ematen dute, bueno, batetikan oso ongi egiten dute, baina oso bere paperean jarriak, ez? Eta niri oraindik ere zailagoa iruditzen zait. Inoiz irrati nobelak eta entzun ditugunean ere inpresio hori eman dit, ez? Azkenean aktore batek ahozko hizkuntzatik haratago baditu beste tresna batzuek eta baina ahotsarekin bakarrik irudikatzea tipoa pixaren gaiarekin, ez? Berotzen dela edo marinela, ez? Gaixo hori, ez? Lanpernen zain dagoen hori ahotsarekin bakarrik irudikatzea oso polita da. Bai. Zagita azaldu zizueten nola grabatu genuen zatitxo hau? Bi aste burutan, ez? Telefonoena, genekan musikariak erabiltzen dituzten mikrofono hauek entzuteko orduan. Guk genekan bat telefonoan pegatuta eta ondoko gelan zeon gutako bat kontrak egiten. Eta gero ja ofa hotxek bideo horren gainean egin zuten... Orduan, zu aizinean norbaitekin zure masaje tekniko hori... Bai, gutako bat zan, uste zela dorletan, beste aldean eukana, ez oso doroitzen. Spoilerrik gabe, ze hori esan behar nizun, Olaia. Orain etzera nerea, orain Olaia zera. Oilaia barkatu. Bueno, Oilaia, hauxe bat. Bai, badakit, horixe nahi nuen. Bai, momentu txu bat, Masajea? Pasai berri. Primeran, Olaiarekin pasako dizut, berari Oilaia deitzea gustatzen zaio badakizu. Egun oso olioz beteta eta alaia, Oilaia. Bale, oso ondo. Oilaia. Demo guztin olioz beteta zaudelako, zepolita. Zepolita, nola personaje hori zuia barneratu duzu dagoneko, ez da? Olio gehiago erosi duzu etxerako? Ba ez bereziki, baina, ingo gu. Bai, biskat, ze kuriosoa dan, ez? Masaje bat telefonoz. Bai, baina... Ez da? Itxi, masaje bat telefonoz. Guazen ikustea Oilaian masaje bat telefonoz. Nondik hasi nahi duzu? Goiti berako bat, ni kompleto bat nahi dut. Bale, ea ba, eskuak olioz bustitzen ari naiz zure gorputzean zehar behar bezala alabaindu alizateko. Orain eskuak lepo inguruan jarriko dizkizut eta pixkanaka beruntz nijoa. Baina zaldiazu musikai jarri behar. Bai, barkatu, despistatu egin naiz...
zu ikutzeko irrikaz nengoen eta. Hala, orain bai, eskuak olioz blaituta lepo inguruan nabil inurritxoak bezala. Orain elefanteak datoz bere pauso sendoekin bizkarrean zehar gora eta bera. Suge bat ere sigisagak adabil beste suge baten bila. Bai, nabaritzen ditut, bai. Harria, badirudi, ere? Masaje hori sentitu egin dugu. Nik esango nuke mine eta dena egin digula elefantearen zapaltze horrek. Oi, laia. Ulertu altzen nuen masaje erotikoaren zatia. Bueno, humorekutuak eman berzizki ordu, venga, aurrera. Ez ditut imaginatu nahi zure masaje normalak nolakoa diren erotikoak badira goxotasun honekin. Ni goxoa naiz. Beste zatitxo bat ikusi nahi ditu bere masaje gehiago. Arrautza lepo gainean jarri eta... klask. Zumuna. Bueno, esan gara dago, pertsonaia zehola ikasten eta batean harrapatuz dago duntzan, atea bergea hemendik. Horregatik... Ikusten da horre liburu eta guzti, ez? Anatomia liburuarekin. Bai. Arrautza. Baina naroa, arrautzaren momentuak jarraipena du, Jarraipena du? Bai. Arrautz moment. Segi. Bale, orain intentsitatea igoko dugu. Hori da. Bale, lepotik hasiko naiz, esternokleidomastoideoan atz potoloa sartu eta borobilak eginez, trapeziotik infraespinosaraino borobilak handituz, bizkarreko muskulu zabala pasa eta abdomen kanpoko muskulu lapranera iristen naiz. Hori, eman hori. Gerriari buelta eman eta abduktorei bisitatxo bat eginez, hankarteko tentsioak askatuko ditugu bulbo kabernosoa laztan. Bulbo kabernosoarena da top 5, osea, bulbo kabernosoan. Bulbo kabernosoa, bai. Nere azuk erizaina zea. Bai, esan mara dukat... Bai, zer da bulbo kabernosoa? Nik 58 urte ditut eta horretik estetik hasi. Hola dijoak egu, miren. Claro. Bueno, uste dut, Bueno, bate jakin gabe ere moldatu nahi zoain arte, baina, beti ere ikasteko prest. Bai, testo ikasteko, ostras, hizkuntz zientifikoa, txoin. Bai, zona erogenoa, zein da zure zona erogenoa? Bulbo kabernosoa. Erizaintza kaso uztekotan ja hasi zera pentsatzen eta agian gehiago Belarribero, benetako Euskal Herriko Belarribero baten, ez fikzioa? Errealitatera salto egitea? Ikusten hau zute nera hotxarekin... Totala. Bueno, bale, onda, saiatu barko gara. Esan barko dezu erizaintzan? Esternokleidon mastoideo. Bai, esternokleido mastoideo. Mastoideo, Bale, gazta, kito. Bai, ez dakit bideo gehiago ditugun, ja bukatu dian ezin diren spoiler gehiago egin, baldugu bideo gehiagorik errealizazioan? Promoa haukagu itxoen, oraindik promoa baino lehen edo ja promoa ikusina dezu? Ez, oraindik ez, nik ereari azken galdera. Bota azken galdera bihurri horiek. Bai, benetan, hau jabetzen zeate mugarri bat dela. Ze egia da, lenguan kalean emakume batek izan zian, bai, enteratu naiz, hasi zeatela serie bat emititzen. Eta, bai, kolpez-kolpe saioa, arrakastatxua. Dakigu hor bestaldean bazadetela baten batzuk zerren da egingo dugu paso honetan, Jakin minez gaudelako zenbat eta zenbat zaudeten Belarribero ikusten kolpez-kolpen. Eta orduan berriz galdera. Jabetu zareten, benetan hasieran akaso proiektu apal bat, baliabide gutxirekin, egun gutxitan grabatu barrekoa, estresa handikoa, halakoetan, ez dakizu oso ondo emaitzaren olako izango den, ez? Postprodukzioa... Bai. Eta orain, ze arrotasun punturekin edo Bai, esan barra daukat nik hasieratik arrotasun askorekin defendatu nula hau, Zen benetan asko gustatu zitzaidala proiektua. Eta gainera, bai, eta berriz esaten dela taldea oso ona.
Eta badakit bereiek bihotza asko jarri dutela, 3 sortzaile dira, gazte, eta bihotza asko jarri dutela. Eta orduan guk egingo dugu aldeguna, horren alde. Eta gero zorionez lagunak ditugu gure inguruan ere, laguntzen digutenak sare sozialen bidez bereien promoa egiten, Edurne Azkaratek adibidez badakit kamiseta bat jarri duela, orduan esatezu jo, bida zendo. Ez gauza horiek dira... Hori da behar dana, ez azken finean askotan esan duguna, sortzaileak bai, baina bultzada bai, ez bakarrik ekonomikoa izik eta zabalkuntze hori oso importante dalako. Irutzen mazaizue, orain bai, promoa. Badakizue, gurekin hemen 3 gauez, gaueko 10etan kolpez-kolpe aurretikan kolpez-kolpen, Bela Ribero, zoragarria. Bela Ribero bai esan, Bela Ribero bai esan, Bela Ribero bai esan, Bela Ribero bai esan, Bela Ribero bai esan. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diruek? Bela Ribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixu. Zein da bizitzanetan hartu duzuen erabakirik txarrena? Gizonekin sexua ikutzea, bai, hori izan da. Naiz eta ez euki gara jona, ez f***tu gizona. Ez jona naiz, baina nire biztotzoan sexua euki dut gizonezkoekin, da... Que bajón. Por eso tienes público, porque eres lesbiana, arabarra, eta orduan tienes que vender. Ipurdia jana egin bat da. La vía maculona. Bai, hay que comer culos. Hay que comer Hau da, superora, Euskola Belberdela. Euskal Herriko arrantza tresna tradizionalekin arrantzatua. Eroski zurekin. Mira, Para que irse a casa, en plan... Eta aste honetan ere zenbat kontu, maiatzaren lehena, erretreta, giroa beroan, hemen, eta gurian denak hausnartu eta arrotuko dituenak, Ekil doktorea. Eta zuekin maiatzaren lehena. Batzurentzat burua uste Black Bloc beltza. Baina ados segituko ote du intersindikalak eta atzera bota erretreta erreforma? Ego Euskal Herrian baten batek ba ote daki non sindikatu? Zer? Greba ala ez greba? Zer? Edo nola ere, emakumeon egunerokoak eta aktualitateak bere horretan segitzen du. Baten batek badaki benetan zer gertatu zen Basauriko 11 hiritar horiekin. Que no hablan de las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeta a las mujeres! Baina lasai, gertu ditugu hauteskundeak. Si te cortas el pelo con el hacha y tal, pues, muy bien. 11 ikustekoak, oraindik ere, hasi ez denean ofizialki kanpaina.
porque el sistema judicial en España funciona. Ala bazan eta ez bazan, hauteskundeak, kalabazan. Eta kitxo! Kitxo! De las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeto a las mujeres! Las buenas compañías, horixe zan trailerra Silvia Munt zuzendari, aski ezaguna Silvia Munt aktore bezala eta orain zuzendari lanetan. Gaia abortoa, aborto eskubidea eta benetan gertatutako historietan oinarritutako historia Euskal Herrian, iragan urtean grabatu zen Orereta, Donosti eta Miarritz artean, eta bertan hainbat aktore, hainbat emakume kontatzen benetan gertatu zen historia ez da, eta orain saria jaso du giza eskubideen, saria itzuzen ere Silvia Muntek zorionak merezia gaia pilpilean dagon honetan, miren? Bai, muga inguruan bizi geranak oso presente izan genuen, ez? Mugimendu ura, ez? Emakumeek, neska gazte asko ziren beste aldera pasa behar izaten zutenak, edozein aitzaki jarrita mugako kontroletan, hemen zilegi etzana, iparraldean zilegi zelako, eta guziok genekien, zubi txiki hori pasa ezkero, bazegoela egiterik, eskubidetzat genuen hori, eta emakume asko izan ziren, haiek behar horretan aurkitu zirelako edo besteak eskubidea zutelako pentsatu zutenak, sare bat antolatu zutenak horretan laguntzeko, ez? Gaur egun oso erresa dirudi, ez? Osea, Europar komunitatearen barruan gaude, muga pasatzea tramite, osea, bakarrik da oinez joatea eta normalean ez dizute dokumentaziorik eskatzen, baina orduan oso zaila zen eta oso zaila zen batez ere adin txikiko emakumeentzat. Gurasoen baimenik gabe, 21 urtetan zen adin nagusitasuna, gurasoen baimenik gabe, pasaporterik gabe muga pasatzea oso zaila zen, orduan emakume hauek ematen zioten nolabaiteko babesa neska hoiei lagunduta muga pasa zezaten, eta pelikula honek pixka bat hori kontatzen du, eta horren inguruan sortu ziren arazo, auzi, historia personal pila bat, nik uste dut interesgarria dela ezagutzea, gaur egun batzuek zalantzan jartzen dutenean abortatzeko eskubidea eta kontutan hartzea legezkoa etzenean zenolako dramak ematen ziren eta zenolako irtenbideak bilatu behar ziren egoera horri aurre egin alizateko. Eta egia da bertan, entzun dugu trailerren ez da, basauriko emakume horiek, hemen ez orain dela urte asko esaten ari gara moduan, kartzela sufritzen zutelako emakumeek abortatzeko aukera hori izateatikan, eta batzutan goaz beti bezala herriko kanpoko herrietara, eta hemen bertan daukagulako, eta orain dela oso urte gutxi, beraz, hori pixka zabaltzen da, ez da, memoria historiko hori, behin baino gehiagotan esaten duguna, ekine, ez dela aintzineko gauza, eta egun ere, borrokatzen jarraitzen ez bada, akaso, atzera buelta izan daiteken gai badela. Halaxe da, eta gainera, ikerketa lan honetan zeia da askotan hitz egiten dugula abortu eskubideaz, memoria historikoaren gaia erabat zintzilik dagoen kontu bat da. Nik neronek etxean banekien, etxeko senideak ama kasu martutenen igarotako garai batez, nola esaten zuen, espetxean geundenean, batzuen baita erizainak eta abortoarekin zerikusia zuten hiritarrak baita ere, ezta? Badirudi, garai politiko jakin batzuetan, eta bereziki frankismoak oraindik ere bizirik segitzen zuen garai hauetan, hau ez zela existitzen, eta pixkanaka
tira, berrikusten hasia gara eta gutxienez memoria hori nolabait berreskuratzen. Trailerraren azpidatzi lanetan aritu ginenean, egia esan da gauza batzuk uste dugu jakin badakizkigula, baina ez dakizkigu. Lo que quieren es que estemos acojonadas. Y que estemos calladitas y criando niños como conejas. Tú tienes 2 cojones, ¿no? Esa mala hostia, ¿dónde viene? ¿De tu padre o de tu madre? Después te presento a Sagrario y ahora está desayunando. Tea, ¿tú sabes dónde está la habitación de invitados? Hay que limpiarla y cambiar las sábanas. Y sube por si Mire necesita algo. ¿Por qué no quieres ver a tu madre? No quiero verlos. ¿No puedo quedar a dormir en tu casa? Miren, ¿dónde vas? ¡Miren! Esto no lo tiene que saber nadie. Conozco una gente que puede ayudarla. Es un grupo de mujeres que entienden de esto. ¿De qué? Los de abortos. ¡Si no la tiraste por la escalera! ¡Jamás! ¡Déjame! ¡Jamás! Cruzar la frontera es peligroso. Tú no tienes ni idea de lo que es pasar por esto. Pero tú sí. Qué ganas tengo de abrazarte, hija. Que no hablan de las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeta a las mujeres! ¡Déjame! ¡Jamás! Hacía tiempo que no te veía tan bien. Eta jakingarri batzuk, badakizue Basauri nagusiepetutako 11 persona horiek zigorra jan egin behar izan zutela, ze garai hartako amnistia lege ezberdinak ez guztietatik kanpo geratu ziren, gainera kasu baten hilabete gutxigatik eta zigorra finko egin zen. Eta bigarren jakingarria, badakizue orduan nagusiepetutako persona horiek anonimotasunean segitu dutela garai hartako asamblada feministek hala erabaki zutelako. Etzela izen abizenen gainean jarri behar, baizik eta auzi kolektibo bat bezala, baina deigarria da gaur egun halakorik ez dela gertatzen eta memoriaren berreskurapen horretan garai hartan auzipetutako basauritar hariek pixkanaka berriz ere ezagun egin direla. Urrats garrantzitsua hasteko eta behin dokumental honek eman duena. Nik zarrena izanik berriz ere memoria historikoarekin lotu beharko dut nire burua, eta oraindik ere haratago joan nahi dut, atzerago joan nahi dut. Estatu Espainiarrean egon zelako abortuaren lege bat errepublika garaian. Errepublika hiltzear zegoelarik, osasun ministroa emakumezko bat zen, eta lortu zuen Espainian abortuaren lege bat, 35ean, onartua izatea, eta eskubide hori onartua izan zen. Gauzatua izan zen, eman zitzaien emakumei bermea arriskuan, bere burua arriskuan jarri gabe eskubide hori izan zezaten. Eta eskubide hori borratua izan zen, ez zaigu inoiz kontatu, Frantzian baina 40 urte lehenago, Estatu Frantsesean baina 40 urte lehenago onartu zen abortu eskubidea Estatu Espainiarrean, eta ez zaigu historia hori kontatu eta horrek erakusten digu berriz ere irabazitako eskubideak edozein momentutan agintean daudenak aldatu ezkero, galdu daitezkela. Beraz, etengabeko borroka dela, irabazitako eskubide horien bermea lotzea. Beraz, abortuaren eskubidea ez dadin gertatu, Estatu Batuetan gertatu den bezala, atzera pausorik ez izateko, lege guztietan idatziz onartutako eskubide bat aldaezina izan behar du. Eta zu Nerea, hemen gaztena beti esaten digu pleistozenokoa dela, miren, badirudi, baina ez da pleistozenokoa. Eta Nerea, zu hemen gaztena izanik eta erizain zaren enean ere, oraindik zuek ikusten duzu zuen inguruan estigma hori, oraindik isiltasun hori, oraindik kulpa hori, gero kontzientzia objekzioak daute. Meloia handi xamarra dago, baina gehiagotan esan dugu, orduan zu erizain aldetik ere ikusia izango zara hori? Justo honi, erizain aldetik ez, zentzu horretan profesionalki ez dut ikusi, baina personalki bai, nire inguruan, gure inguruan gertatzen, zorionez, segurtasun guztiekin, eskubide bada, eta jendeak erabiltzen du eskubide hori, nola ez, hortarako dago. Baina egia da, bai, nik uste oraindik badagoela moralaren
zea bat oso katolikoa dena ez da, eta nik uste orain ere debatea berriro jartzen ari dela mahaiaren gainean, hain justuki eskuin muturreko ideologia hori ere hor dabilelako esaten hori, bueno, ni jaio naizen garaian, nire generazioak orokorren ez du arazorik eduki, baina bere garaian ere gontzan Gallardón egin izan zen ere, aldatu zute, bueno, arazoak egon dira horren inguruan. Eta behin eta berriz egon da gainera puntuan hori. Behin eta berriz, eta adibidez Donostin orain ere, hori, Askabideren aurrean ere, egon dira kontzentrazioak, ez dakit zer, oraindik ere, naiz eta legearen barruan dagoen eskubide bat izan, nik uste oraindik kuestionatzen den realitate bat dela. Eta nik uste Mirenek esan duen bezala, kontuz, borrokatu egin behar den zerbait dela, eta ezin dela ahaztu memoriaren zearekin. Eta argi, kazetaritza lanak egiteke daude oraindik ere, ikertzen hasi ezkero, oraindik ere ustez seguruak diren eremu horietan ere arazoak han eta hemen. Arazo burokratikoak edo prozedura luzeak, ez jakintasuna, informazio falta, eta oraindik ere objezioa edo kontzientzia objezioa baliatzen duten mediku eta erizainak argi, ze hasi gara jakiten ez gara joan behar Madril aldera, ez dugu jo behar eskuin muturreko indar politikoak indarrean dauden hirietara. Donostian bertan, jakin badakigu, zeinbat osasun etxetan, badaudela mediku eta erizainak eragozpena edota oztopoa jartzen ari direla, edota laguntza eske dijoan emakume horri lagundu beharrean kontrakoa egiten ari direnak. Badakigu, hortzaudetela, ez zarete saio ikusten izango ziurrena, baina kazetaritzaren legeari jarreki ikertuko dugu. Hori da, ikertuko dugu, hor gaudelako, eta bueno, zuek oztopoa jartzen badituzue, gu konponbideak bilatuko ditugulako, beti emakumearen gure eskubideen alde, badakizue, ez dezu ikusiko, baina guk, zuek, bai. Hor txutziko dut. Eta esan da bezala egun hauetan Las Buenas Compañías estreinatzen da, ja zine aretoetan daukazue. Esan genuen iratirekin, esan genuen bezala, ez da ze garrantzitsua dan, euskal produkzioak, euskal ekoizpenak kasu honetan ere gaia oso garrantzitsua da, beraz, bete ditzagun zine aretoak, bete ditzagun, zen ikusteet, zine areto horiek beteta gai honen inguruan badala modu bat ere gaia babesteko eta gure eskubidei aurre egiteko, beraz, horixe, Las Buenas Compañías. Lo que quieren es que estemos acojonadas y que estemos calladitas y criando niños como conejas. Tú tienes dos cojones, ¿no? Esa mala hostia, ¿dónde viene? ¿De tu padre o de tu madre? Después te presento a Sagrario y ahora está desayunando. Bea, ¿tú sabes dónde está la habitación de invitados? Hay que limpiarla y cambiar las sábanas. Y sube por si Miren necesita algo. ¿Por qué no quieres ver a tu madre? No quiero verlos. ¿Me puedo quedar a dormir en tu casa? Miren, ¿dónde vas? ¡Miren! Esto no lo tiene que saber nadie. Conozco una gente que puede ayudarla. Es un grupo de mujeres que entienden de esto. ¿De qué? Los de abortos. ¡Si no la tiraste por la escalera! ¡Amás! ¡Déjame! ¡Amás! Cruzar la frontera es peligroso. Tú no tienes ni idea de lo que es pasar por esto. Pero tú sí. Qué ganas tengo de abrazarte, hija. Que no hablan de las 11 de Basauri. ¿Qué hostias tenemos que hacer para que nos hagan caso? ¡Que se entere todo el mundo que nos estáis matando! ¡Todas somos las 11 de Basauri! ¡Respeta a las mujeres! ¡Déjame! ¡Amás! Hacía tiempo que no te veía tan bien. Mesedez, lagundu SOS Euskal Eduki Sortzaileak. Bai, apostu hain Euskal Eduki Sortzaileen alde, eta ez basa hau sartzen apostu hori itxera bentsat baliabideak eskaini. Hori da. Eta baduzue azkeneko gogoetatxo bat, azkeneko esaldi bat nahiko ez dezuena helarazi, deialdi bat, eskaera bat, hemen duzue bozgorailua. Bueno, nire partetik eskerrak ematiak lakei, azkenian euskeraz sortzen den eduki bat zabaltzeko kanala badalako, eta inguruko jendeai animatzia kontsumitzera euskerazko edukitza, eta bestera, eta proposatzera gauzak. Osea, askotan galdetzen dugu guk ez dauko munduko ideia guztiak, erderaz dagoen eduki hori asko gustatzen bagatzu proposa, gaitxik ez duzu eitzen hau euskeraz, eta hortara animatzen zaitzuet.
Hori da, eta ez bakarrik kontsumitzea bizik eta sortziare, bai. Claro, hori bai importantia da. Bai, akaso egiten duten, eta mila esker, zue hitz politengatik. Io piango con te perché sono parte di te. Ricorda sempre quel che tu fai sopra il mio volto, lo rivedrai. Eta beste emakume sortzaile bat, Maria Elortza, a los libros y a las mujeres canto. Lau liburu, lau emakume, lau histori umoretik hartuta ere. Zoragarria, beste emakume sortzaile fin bat. Ecco mia madre. Ecco mia sorella. Ed ecco una che mi assomiglia. Ecco la casa di mia madre. La letteratura vi è entrata e la casa era occupata finché... Yo estoy bien, pero la mamá se ha quedado con un dedo torcido, que es el dedo que se pilló en la estanteria. Allora mi sono chiesta, possono i libri uccidere oppure ci aiutano a vivere? E per rispondere a questa domanda mi sono recata dalle amiche di mia madre. Un día la poesía te cae como un manto, y es un manto de corte, te protege como un manto de corte. En mis incursiones por la provincia, pues yo prestaba libros y luego quedábamos para hacer el comentario de texto. Nos desprendimos del papel. Del pasado. Y del pasado. Hay mucho de esto. Questo film parla di api, di incendi, di sigaraie, di aviatrici, di cavalli, di donne e di libri. Esandakoa lau emakume, lau liburu, lau histori zer litzateke, bizitza, benetan esaten dizuet, libururik gabe. Nerea bintzat, tristea ekine? Bai, baina 11 minututan zenbat gauza konta daitezken naroa eta oraingo honetan azenolako zortea. Aurrekoan Esti Urresolarekin izan ginen, badakizue, 20.000 erle espezie hor dabilela pantaila handietan eta oraindik ere sariak jaso eta jaso, eta orain berriz Maria Elortzaren txanda heldu da. Zinema aretoetan entzun duzue film dokumental aurkeztu berri duela, labur metraietan aritu da Maria Elortza, baina orain ausartu egin da eta dagoeneko luze metraia honetan, eta gainera bizitza personaleko planoak eta oroar emakumeak eta literatura uztartu ditu, baita umore ardatz hartuta ere. Benetako arte lana, aizue,
Zuekin, Maria Lorza 11 minututan. Luzea den lan honetan murgilduta, filma, dokumentala ere badena, emakumeak protagonista. Esan genezake emakumeak ein batean pantalla handira atzeko lan hauetan eta aurrean ere nolabait pixka bat alduntzen ari gerala? Bueno, argi dago azken urteetan geroz eta zinegile emakume gehiago daudela eta ez bakarrik zinearen alorrean, beste alor askotan ere emakumearen presentzia geroz eta handiagoa da, hala behar zuelako bestalde, ez? Txikigegia izan delako orain arte. Niri gustatuko litzaidake pentsatzea jarraituko duen tendentzia bat dela, ikusi behar da benetan erakundeek, gizarteak tendentzia hori bultzatzen jarraitzen duten, eta espero dut moda bat bakarrik ez izatea, ezakit, kanpainetan, hauteskunde kanpainetan erabiltzen den eslogan bat besterik ez izatea eta benetako aldaketa baten seinale izan dadila. Emakumeak dira protagonistak, zergatik? Zergatik, bueno, arrazoi asko daude emakumeak pelikula honen protagonistak izateko. Alde batetik ni emakumez betetako etxe batean hasi naiz, etxean naiz ama eta ni izan gara, orduan bazen emakume arteko giroa, nire amaren lagunak asko emakumeak ziren eta etxera etortzen ziren, eta zentzu batean nire filmetan ere hori asko agertzen da, nire esperientzia ere hortik datorrelako hein batean. Bestalde, pelikularen izenburuak ere badu proposamen moduko bat, edo badu provokazio moduko bat emakumeen gai honekin, baina ez da aldez aurretik agian modu axiomatiko batean erabaki nuen zerbait, intuiziotik egindako zerbait, eta gero egia da, hori Virgilioren aipua berridatzi nuen momentu horretan proposatuz, Eneidan Virgiliok armei eta gizonei kantatzen dien bezala, nik emakumei eta liburuei kantatuko biedala, eta oso kontestu zabalean ere bai, ez? Izan dezakelako feminismoaren alde bat, baina baita ere bada bakearen, kulturaren aldeko zerbait, ez? Eta berdintasunaren aldeko pelikula bat ere bada, ez bakarrik emakumeen alorrari dagokionez, ez? Eta zentzu horretan ere zentzu handia zekan protagonistak denak emakumeak izatea, baina hori nioen alde batetik badu provokazioaren zerbait, baina badu ere intuiziotik egindako zerbaiten zentzua, ez? Aldarrikapena ere badu literatura eta letrai helduaz, zer da transmititzen duzuna edo ze helburu izan duzu? Askotan esaten dut sinisten dudala eta pelikulak ere tesi moduan ere hori proposatzen duela, kulturak nolabait askeago egingo gaituela edo egin gaitzakeela, ez? Eta guk geuk norbanako bezala egin behar dugula ahalegina kultura, literatura, zinea horren alde egin dezan, ez? Eta nik ere zinegile bezala sentitzen dut nahi dudala, ez? Nire pelikulak eta nire lanek horretarako balio izatea. Edozein irudikatzen duzu ikusle bezala? Bai, edozein irudikatzen dut ikusle bezala, denentzako pelikula bat da, nire arduretako bat etengabe bazen pedanterian erortzea edo elitismoan eta saiakera etengabe izan da, naiz eta gai pixkat potolo batez hitz egiten aritu, naiz eta literatura zaritu beti xumetasunetik hitz egitea, pelikulak kapa ezberdinak izan ditzan ere saiatu naiz, literaturan aditua den norbaitek zenbait gauza harrapa ditzan eta berarentzako ere gauza interesgarriak egon daitezen, baina baita ere literaturaren alorretik kanpo dagoen edo zeinek ere gauzak ezakit topa ditzan, batez ere pelikula irakurketaz gozatzera eta bizitzaz gozatzera gonbidapen bat da.
irakurtzera gonbidapen bat ere bai, baina ez du zertan hori oso gauzak espezializatuak irakurtzeko gonbita izan, ez? Eta batez ere pelikulak badu umore asko, horretan saiatu naiz, eta hain justu denek gozatu alizateko, ez? Irakurtzen ez duen gizarte bat bideragarria litzateke? Existitu da, ez? Irakurtzen ez duen gizarte bat, eta kontua ez da posiblea den, baizik eta nahi ote dugun gizarte hori, ez? Eta baita ere, pelikulan ere saiatu naiz, liburua beraren laudorio bat ez egiten, ez? Ideia ez da liburuak objektu bezala ez dakit ze balio duela, balio oso handia duela, baizik eta proposamena da hausnarketarako moduak bilatu behar ditugula, ez? Eta garai batean literatura ahozkoa zen, eta agian topatuko bagenu modu bat liburua beste zerbaitekin ordezkatzeko, baina denentzako zerbait izango litzakeen hori, ez? Eta benetan gauzetan sakontzeko modu bat, idatzizko testua ez dena, horrek ere balio lezake, ez? Baina niretzako batez ere garrantzitsuena da, denentzako eskuragarri egotea artea, literatura, jakituria, ez? Denek sarbide bat topa dezatela horrera, eta berdintasunerako bide bat izan dadila, ez? Liburua izan horretarako bidea edo beste zeozer. Bukatze aldera, zeinen garrantzitsua, halako ekoizpenak egiten segitu alizateko, aitortza, sariak izan dira, zer nola sentitu edo nola bizi izan duzu pixka bat hemengo pantailetako estreinu aurreko garai hau? Nire lehenengo film luzea da, orduan pelikula bukatu eta estreinaldiak gerturatzen ari zirenean urduritasun handiarekin bizi izan nuen, eta baita ere kuriosidadez, ez nekielako ondo zenolako bidea egingo zuen eta zenolako esperientzia izango zen. Asko disfrutatzen dut, ez bakarrik lan honekin, besteekin ere bai publikoarekin egoten, ez? Eta solasaldiak asko gustatzen zaizkit, eta asko gustatu zait orain arte jaialdietan egin dudan ibilbide horretan, asko gustatu zait publikoarekin hartu eman hori, ez? Eta bestalde noski sariak eta jaialdi garrantzitsuetara joatea ere beti eskertzekoa da, legitimazio hori askotan behar duzu gero hurrengo proiektuak altxatzeko, ez da helburu nagusia, baina beti da laguntzen duen zerbait, eta uste dut aretoetan egiten ari garen estreinaldi honetan ere lagunduko duela, ez? Beraz, esker horrez, pentsatzen dut garai honetan, eta espera dezagun pelikulak ere bidea egiten jarrai dezala. Zentzu horretan irakurri dugu baita Maria Lortza zigilua ere baote duen filma honek, gehiago ere etortzeko laburmetraien mundua aurreneko luzea, aurrera begira nola ikusten du Maria Lorzak bere burua? Espero dut nire burua berrasmatzea askotan, eta Maria Lorza zigilua alako zerbait baldin badago suntsitzea eta berri bat sortzea. Azken finean sorkuntza ere hortik doan zerbait da, ez? Eta baina bestalde beti gehien espero dudana da sortzen jarraitzeko aukera izatea, ez? Izan luzemetraiak, izan film laburrak, edo izan etor daitezkeen formatu berriak, zergatik ez. Eta bai, espero dut, nire ideiak azaltzeko eta irudietan erakusteko aukera hori ukitzen jarraitzea. Eta bukatzeko orain benetan, zinema aretoko atea zeharkatzen duen horriz, zein garrantzitsua den, bestela etxean hain eskura edukitzea ez, askotan hautatu ez dugun hori ere ikusteko, zinema aretoko atea gurutzatzen duen ikusle horri, zein mezu edo zer esango zenioke filma ikusten hasi aurretik? Nik ez sekula ezer esaten pelikula ikusten hasi aurretik, ez zaidalako gustatzen sorpresa hori haustea, baina gonbidatuko nuke ikusle potentzial hori aretora sartzera, barre egitera, agian hunkituta sentitzera momentu batzuetan, eta esango nioke bere zai dagoela pelikula.
te quiero. Kaixo, ongi etorri, Olatz. Eskerrik asko. Plazerra. Bai, niretzate bai, zuekin egotea. Zorionak, 7. diska ikusten duzue, hitzino bat erran eta banua berehala. Bai. Nola izan da, azken ertitzi hau eta gutxi ematen du, baina 7. diska, ja, ibilbide luzetxo bada? Bai, luzea behintzat ibilbidea bada, disko gintzan ez dakitzen bateaino, baino hau esan dezaket 2019an ja hasian egola. Eta gero, badakigu ze gertatu da, bitarte hortan, eta uste baino gehiago, bai, kosta zait, bukatzia. Pixka lantzia eta bukatzea, eta, bueno, azkenian pozik, ja, erditu dugu, eta... Disko desberdina, doinuak eta estilo desberdinak entzun daitezke, zuk ze desberdintasun azpimarratuko zenuke azken honetan? Bueno, bai, esaten diate, desberdina, nigan daude doinu horiek eta beti da ni gertatzen dena igual, oaingo hontan bai oso bakarrik landu ditu dala hasieratik eta pixkat arregluak eta danak nahi nulako izatea, batera etorri dira, ia arregluak eta doinuak berak eta kantuak, esan daiteke batera landu ditu dala, eta orduan, bueno, gero da, horiek taldeari trasladatzea eta taldearekin lantzea, baina aldez aurretikan, pixkaia, bai, normalian beti izaten da ideia bat, hasieratik kantua sortzen danian edo, ze nolako giroa eramango duen eta bar, baina oaingo erramientakin eta eskura ditugu eta ja, xaltxan hasi eta... Esan duzun bezala, lehenengo ideia eta gero taldera eraman, izan ere taldetxoa bazarete, taldetxo fina, gustora egiten duzuena lan, ez da, hori transmititzen dena? Bai, nik uste beak ere oso niri hori transmititzen diate eta hori pozgarria eta hunkigarria ere egin zait denbora guztiontan, izan ditutelako berakada batzuk esanez, bueno, zenbateino merezi du ateratzia gaina, hori ez, pandemian zehar batez ere kontuatu ginen hanbestaineko betetzea izan zala, ez bakarrik sarean eta bar, ez? Ez bakarrik hontan gabiltzanen aldetik, etxetik grabaketak bidaltzen, ez dakin nun egiten, baizik eta hortaz gain, aparteko bestelako jendeak, bersioak egiten, hau bestia, eta orduan esaten, badago tokirik edo kasik isilik egotea hobeto ez alda, eta holako izan ditut, holako, krisialdiak. Batzutan ze garrantzitsua da jakitea ere gelditzen, ez da? Nahiz da batzutan esan ez, bultzatzen jarraitu aurrera. Bai, esan, bueno, pausa pixka bat eta ikusiko dugu, baina berezko joeraren nola daukagun eta hasian egon, esan, bueno, aurrea. Eta musikariek alde hortatik ere bultzada txiki bat ere eman diate eta eskertuta nago. Irakurtzen hasita bestiak ganbaratik Mugagako hondartzara Izarraitz Magalean loitzunean barna badakizu Mairu Baratzetan Oiartzunen egiten zigun, Zoinik Gorena, Oia Maiur eta Mendian Zoinen eder. Ze zure estilo? Irakurtzean bakarrikan abestien hitzak, ez da? Ze zu? Bai, egia esan beti musikariaren hortasunak entzen baldin mazaio, zergatik ibiliko naiz beste norbait izan nahian, hori behintzat adinontan onartuta daukat naizena eta naizen hortatik erakutsi behar detela, erakutsi behar baldin bade zerbait, ez? Eta onartzen duenak bale eta bestela utziko naute, eta gixe. Baten gainera irakurri dizut esaten ez da, zuk ikastola garaiak gogoan orduan musikaren kontuarekin abila zinen edo ibilia zinen, eta egun ere zuk hori joan ikasleekin egiten dezu edo egin izan dezu kontra hori, ez da zu irakasle lanetan jartzea? Bueno, egin nun utzi, ez dakizen bat, urte badia utzi nula, hola, alaba txikila zala eta bueno, batzordian, hau bestia, eta badakizu tokatu nintzen hola, eta etorri zen, zea bat, ez dakit, programa horietariko bat, etortzen dana, ez dakit nola zun izena, eta marko horren barrun, pixkat kantakintza lantzeko, eta ikastetxetan, eta autobeste, eta hola, hasi nintzen, eta urtetxo batzuk egin ditun. Eta beti bezala, nik nire zea guztiak, grina guztiak jarriz. Irakasle bezala ere bidea egine orduan, bere puntu txikila egin da. Bai, ni, zerbait hartzen baldin bat esku artean, ez dakit erdizka, pixkat jarri behar diot hor, bihotza jartzen diot, bai.
Irakurri nun zure beste elkarrizketa batean, esatea, besteak gustatzen zaizula, edo zure helburuetakoa zela, jendeari atximur txiki bat egitea bihotzean zure abestiekin, ez da? Polite irutu zitzean atximur txiki hori. Bai, zerbaitetarako ez kantu asko daude, ez? Baina, hori da desiagarriena, ez? Nola baite, amutx hori botatzen duzu, eta, bai, heldu dio, ez? Heltzen dala jakitiak, ez? Oso, nik uste berekin dula, ez? Kantagintzak. Olatz, atzera egin da, oraindik oso gazte, zera, gera, eta esan behar dugu baiet, bai, Olatz, guk beti loreak botatzen dizkigu gure buruari, zeinek bestela. Ze gazte hasi zinen eta zure bidea ere, beti ere, askotan gaztetatik Benitoren ondoan, han hasi zinelako berarekin, bai diska batzuetan koruak eginez, ahotsa jarriz, eta gaur egundaino ikuste zaitugu. Kontzertuetan ere ze paper garrantzitsua daukazun, ez da? Bai koruekin, bai arparekin, bai teklatuakin, azken finean, bide oso bat, bizitza oso bat ere kantu gintzan Benitorekin. Bai. Pentsatzen da bizitza honetan merezi duten gauzak egitea dela garrantzitsua, eta, Benitok aukera eman zian, bere taldean kantatzeko. Ze talde politia daukazuen ere bai, Benitorekin eta zazenean, ze talde politia, ze talde profesionala, ze profesional puxkak zaudeten, eta hori dena nabaritzen da, eta izugarri pila zaudete gainera estenatoki gainean. Bai, guztira 10 Benitokin, bai. Ondo. Ez da gutxi. Bai, guztua, ziurtasuna ere ematen du, askotan hori ez, azken urteotako musikariak ere, hori, zuk esatezuna, profesionalak, eta beren kabuz, solventeak dianak, eta orduan, talde derra. Bai. Eta guzti honetan, kontzertuz zabiltza, oso gaztetatik hasita, ume izatetik ia ahotsa jarrez, eta 81an, ez banaiz oker, zure lehen diska da, ez da? Bai. Lehen diska horren pausua nola izan zen, hau esan dugu, 7. Lehenengo diska horrena, zeia bazen unibilbidea, baina esatezu ez nik nerea sortu nahi dut. Bai, lehenengo diskoakin pasazan nik kantuak egiten ditu. Banakan joera hori ere, gaztetxotandik, eta Benito kalako baten ikusi, entzun zitun, eta esan zian, nik uste hemen disko bat daukazula. Esan dezaket beak proposatu zidala, ez? Beak esan zidala, nik uste hemen disko bat daukazula, eta orduan esan berak hau esaten badu, eta orduan pixkanaka antolatu gendun, eta berak gertzen da gaina hor produktore, berak bideratu zuen, eta hori, kantuak orduan, garai hartan nola iten gendu, guk kantuak estudiora eraman, eta musikariakan gehitu guk esaten genizkienak, ez? Eta hola xe. Zein da zure kritiko handiena, ze badakit diska honetan, azken diska honetan ere parte hartu dula Gratxinak alabak. Bai. Ahotsakin eta abar, alegia artistaz betetako familia zeatela, zein da kritiko okerragoa etxean, orain ez gaituztela entzuten? Benito edo Gratxina? Bilak, Bilak, egurra? Bai, oso egia esan, kritiko, esan nahi da, kritiko onak, ez, eta gehin nola esan, badakitelako noiz dan zintzeroa, Benitok adibidez betidanik eman dio garrantzia abotsa eta abotsaren esana eta kantua esateari, ez, eta orduan igartzen baldin badu. Hor sofistikazio puntu bat nun kantua enmaskaratzen ari den edo ez den, hor ja destruktiboa da. Orduan, destruktiboa baino ni nola ezagutzen duten badakit hori konstruktiboa dela. Eta, atzera pauso bat eman edo zalantzan jarri edo diskutitu edo behintzat, nik berari bezala. Hori esan behar nuen, ari gara hitz egiten berak zureganako, baina zuk ere kritiko lanak egingo dituzu berarekin, ezagutzen zaretelako, noski? Bai, gertatzen dena, berak, bentaja handia darama, kit, edo, eramaten dit.
Eta orduan, klaro, berari ez dio eragiten, niri eragiten didan bezala, diskutitzeko zehari, baina bai, ondo, beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Etxekoek eta ingurukoek, zalantzan jartzea. Eta gratxina, ala da, esan duguna, ahotsak eta perkusioarekin ere ibili izan da. Zenbat jendek esango zizuen, ez da? Aita eta ama horrelakoak izanik, alaba ere artista aterako zaizue, eta atera da. Bada, talentua badaka, bai. Eta, kritikatzen ere. Bai. Hori jo, Hernani arteko egoskorkeriare ez da makala izango, ez da? Hori, gaia badaka eta beak ere kritikatzen dut, ongi etorria da, kritika guztia, bai. Niretzako garrantzitsua da, etxekoek, eta ez beha bakarrik, baita niretzako nire amak ere. Amari entzun araztea eta amak ze sensazio eta ze nola esaten didan, esan behar didana, bai. Ze ondo, eta hemendik aurrera, oantxe erditu berri da, hau, kontzertuak? Bai da, Andoainen adibidez, Leitzaran Bailaran, atera da bat, aire librean da, eta ez da, Noiz da? Hori da uztailak 13an. Beitu. Bai, itxi berria da, eta aire librean ez da nire marko pixkat izan dudet, ez? Bai, aire librean eta hola, baina, parke bada, itxila da, hortarako egokitutako eremu bat, eta espero dezagun ondo ematea, bai. Garrantzia ematen dio pixkat girotzeari ere bai gure emanaldia, ez? Argiak diala, eta soinua pixkat izan dadila, hori. Envolventia esaten dana, ez da? Bai. Baina, aire librean, beste erabatea landu beharko da. Atximurka txikiak egin goituzu bihotzean beste modu batean. Espero dugu, bai, iristiare. Iristiare, Olatz. Bai. Hemen duzu, itzino bat erran, eta Manua, berala, ona bintzat, berala etorri da, eta hori beti eskertzekoa Olatzen kasutik. Bai. Gustatu zaizue Azala? Ez dut esan, baina... Ikeragarri, kontatu jazu Azala inguruan? Azkoitiar udane juaristik marraztu du, margotu. Zoragarria. Bai, oso... Zergatik zaldia? Zaldi hori da nik ateratako argazki batetik egintzun berak margoa. Bai, argazki hori, hori jotik goiko San Martin aldetik ateratzen geanian, horregoten da zaldi bat normalian, eta batzutan egiten ditu argazki batzuk izugarrik, eta orduan gelditzen dekotxia, eta ditut, mobila daugat betetan ere mobil zarra, eta orduan udanei eman nion, ideia batzu, beste ideia batzukin eta eta zaldiarekin gelditu nintzen bai. Xamurtasuna eragiten dit, egiazkotasuna eta indarra. Eta indarra? Indarra eta, joritasuna. Bai, koloreen jokatze hori ere ez da, politia? Bai, koloreak. Jo, Olatz, plazerra, guretzat beste altxor bat, gure bihotzeko hemeroteka eta fonotekarako kordeta daukaguna. Mila esker eta izan da dila, etorkizun batean 8. bat gu desiatzen, eta hemen egoteko desiatzen berriz ere. Mila esker, zuei. Zure herrira heldu naiz eta zirrara nau hartu iratzepago gaztainondoek naudea gurtu oio egingo dut mairu baratzetan entzuidazu berriro zure oihartzun unkituak bilnazan maitekiro doinu baten nau ferekatu ta eskutik
iritsi zaigu, ordua amaitzeko ere, bai, bukatu dugu. Gaur ere, zein gozaio, datorren astean, hemen izango baituzue berriz ere. Eta amaitzeko zehobea, Baigorri aldera joan. Nafarroaren eguna, gure eguna, denon eguna, muxutxoa den denoi. Eta datorren astean, hemen, firme, ondo izan.